Kaixo, orain zuokin Eusko Legebiltzarreko gure bozeramailea Pello Txandiano Campo. Egunon guztioi, ez da hau beti berdina esate dute, baina ez ukitzeko esaten dute beti, ukitu ingo. Egunon guztioi, plazerra da gaur hemen egotea. Aurrekoan Arnaldok esan zuen batzar orokorrean gu lasaitasunaen edo serenitatearen espazioa garela. Ez genekin hazen serenitate espazio honetan halako hotza egingo zuenik. Baina, bestetik, Euskal Herrian neguan hotza egitea gauza normala ere bada, eta gainera esango nuke bizi dugu momentu politiko honetan, eta munduan gertatzen ari den guztia gertatzen ari delarik, momentua dela burua hotz mantentzeko. Bihotza bero, baina burua hotz mantentzeko momentua dela. Eta agian, hoztasun honek lagunduko digu burua lasai mantentzen, egora aztertzen eta hemendik aurrerako bidea marrazten. Lehenik eta bain zorionak Bilboko kide guztiei, Bilboko idazkaritza berriari, kide berriei, ez dut hemen errepikatuko, askotan esan da. Nik uste dut eskertzeko adela momentu hauetan urratsa ematea, konpromisoa hartzea, beharrezkoa dugulako, dena dagoelako egiteke, momentu bereziak biziko ditugulako, baina uste dut borroka ondare luze baten oinordetza nolabait kudeatzea tokatuko zaizuela Bilbon datozen urteetan, eta nola hirugarren islaria naizen eta gauzak errepikatzea ez den ona, aprobetxatu nahi dut baita ere, hemendik ikusten dut jende asko, gaztea ez dena, zu gaztea zarete, ni baino gazteagoa, zorionez, eta postekoa da, ardura politikoak hartzen duen jende gaztea izatea, jende esperimentatua, jende zaildua, gauza batek ez du bestea kentzen, uste dut jende gaztea izateaz gain esperientzia politiko handiko jendea zaretela, asko ikasi duzuela, asko eman duzuela, eta zuen konpromiso politikoa ezaguna da, baina konpromiso politiko hori bada urte luzetan, baita Bilbon ere, beste belaunaldi batzuek egindako horren ondorioa ere, eta hemen ikuste ditut aurpegi batzuk, zeintzuekin nik ere personalki izan dudan azkenengo urteetan espazio desberdina partekatzeko aukera, eta uste dut aitortza egiteko momentua ere badela, momentu hontan, azkenengo urte luzeetan, hamarkada luzeetan, eta askotan baldintza nahiko zaietan, Bilbon ezkerreko independentismoaren proiektuari, arnasa, auspoa, eta bere onena eman dion jende horri guztiari. Beraz, zorionak, Bilbotarroi, eta urte luzetan egindako lana oinarri hartuta, orain, tokatzen da, hain zuzen ere, eta gaizak esan du, Bilbo importantea denez Euskal Herriarentzat eta ezker independentismoarentzat, Bilbon ere gure proiektu politikoak islada badaukala, islada izango duela frogatzea datozen urteetan. Bide honean ari gara, goraka ari gara, eta datozen urteak izango dira beste jauzi, beste urrats importanteak emateko momentua. Beraz, animo guztioi eta lanera. Mundua hankaz gora dago eta guk ez dugu ezer apurtu abesten zuen berri txarrakek. Mundu ordena zarra erori eginda eta berri bat ari da sortzen. Mundu ordena berri bat non indarrak agintzen duen, inoiz baino gehiago, eta norbere interes geopolitikoak bermatzeko edo zer egiteko prest dauden potentzia nagusiak. Una vez más, ante un mundo en llamas, donde las grandes potencias disputan su posición de dominación mediante la fuerza bruta, desaparecen las reglas más básicas, se avanza hacia regímenes autoritarios y las ideas reaccionarias sirven de gasolina para afianzar los intereses de unos pocos, EH Bildu, la izquierda independentista vasca, quiere reafirmar su compromiso con la paz, la justicia social, la libertad y la soberanía de los pueblos. Esto es lo primero que queremos decir una vez más.
ante un mundo en llamas donde algunos y algunas quieren afianzar su posición de dominación mediante la fuerza bruta y saltándose el derecho internacional, atacando países, secuestrando a presidentes, matando a gente y quedándose con los recursos estratégicos soberanos de las naciones. ¿Qué hacer en estos momentos? ¿Qué hacer en una situación de estas características? Lo he dicho en alguna ocasión. Somos un barrio de Londres en un mundo en llamas. Hay muchas cosas que no están a nuestro alcance. Hay decisiones que no somos capaces de tomar en estos momentos en un mundo globalizado donde efectivamente somos un barrio de Londres. Pero sí hay decisiones que podemos tomar y sí hay cosas que podemos hacer, sí hay cosas que están a nuestro alcance y sí hay decisiones que podemos tomar en esta coyuntura histórica. Lehenengo aberria eta gero alderdia. Hori da gure politikagintzaren ardatz nagusietako bat. Los partidos políticos son un instrumento al servicio del pueblo y no un fin en sí mismo. Esto es algo que la izquierda independentista tiene muy claro. En cualquier caso, y pase lo que pase en los siguientes meses y años, EH Bildu siempre va a poner el país por encima de la sigla. Lan isila, polemika antzuetatik urruti, lan serioa, momentuak eskatzen duen erantzunkidetasunetik. Hori da egingo duena. Inork ez gaitzala polemika faltsuetan aurkitu. Inork ez gaitzala alderdiek ospindutako eztabaida politikoan espero. Ez baikara egongo. Hor ez gaituzte aurkituko. Hori da momentu historikontan hartzen dugun lehenengo konpromisoa. Ez gara polemika antzuetan eroriko, ez gara eztabaida ospinduetan arituko. Seriotasuna, lan isila eta momentuak eskatzen duen erantzunkidetasunetik jardunko dugu beti. Herri hau eta bere interesak gure alderdi interes epe laburrekoen gainetik jarrita edozer dela ere datozen hilabete eta urtetan gertatuko dena. Hori da EH Bilduk eskaini dezakeen lehenengo gauza. Izan ere, badago nahikeria bat horretarako. Nazio elkarrizketan ari gara. Jende askorekin egon gara. Nik neuk adibidez izan nuen aukera espazio hau bisitatzeko eta espaziontako arduradunekin egoteko eta ezagutzeko. Bide batez esango dut, uste dudala proiektu hau eta ordezkatzen duena proiektu interesantea dela eta halako proiektuak ezinbestekoak izango zaizkigura datozen urteetan gizarte bazterkeriari aurre egiteko eta oso bizitza areagotzeko. Izan dugu aukera jende askorekin egoteko, personalidade askorekin, eragile askorekin. Hortan ari gara, ariketa importantea da. Ez da ariketa elektoralista bat. Uste dugu momentu importantea dela hau, momentu historikoa. Gauza asko gertatzen ari dela eta gauza asko dagoela jokoan. Horregaitik nahi izan dugu, denbora hartu, espazio bat eraiki, herri honetako gizarte zibil antolatuarekin egoteko, patxaraz. Diagnostiko oinarrizkoa jarrita mai gainean, eta hortik aurrera entzun egin nahi izan dugu jendeak zer daukan esateko. Nola ikusten duen egoera, nola ikusten duen herri hau eta ze ikuspegi daukan etorkizunari begira. Eta ariketa hori egiten hasi garenean, gauza bat frogatu dugu edo gauza bat konprobatu dugu. Eta badaukagu ondorio bat ariketa honek ematen diguna lehenik eta behin. Eta da gizarte antolatuaren kezkak eta ezinegonak herri honen etorkizunari dagokionez, ez datozela bat iritzi publikatuarekin. Ez datozela bat botere mediatiko zenbaitek eta alderdi politiko batzuek instalatu nahi duten agenda politikoarekin. Agenda publiko hori eta euskal gizarte zibil antolatuaren kezkak, ezinegonak, preokupazioak eta etorkizunari begirako zalantzak ez datoz bat. Eta beraz hemen interes politiko eta mediatiko batzu daude, fokoa desbideratzeko eta eztabaida publikoa beste nonbait kokatzeko. Hori badakigu. Eta zergaitik gertatzen da hori, zoritxarrez alderdi politikoen interes alderdiko epela hurrekoak ez datozelako bat herri interesekin eta herri honen etorkizunak eskatzen dituen eztabaida eta erabakiekin. Eta ondorioz, EH Bilduk oso argi dauka, eta berriro errepikatuko dut, bere politika egintza, bere energia,
bere dedikazio guztia egongo dela herri honek eskatzen duen eztabaidaren zerbitzura. Eta gure interes epe laburrekoak, alderdikoiak eta elektoralistak izan baditugulako noski eta legitimoak oso, egongo dira beti herri honen interesen azpitik. Hori da EH Bilduren politikaren marka importante bat. Eta esaten nuen, gauza asko ez daudela gure eskura, eta hartzen ari diren erabaki askotan ez daukagula influentziarik, ez daukagula erabakimenik. Baina badaudela gauza batzuk gure eskura badaudenak. Eta zer da gure eskura momentu honetan, momentu politikoain konbulso honetan dagoena? Euskal herritarren segurtasun vitala, beraien bizitzetan behar duten oinarrizko segurtasun hori bermatzea, edo hortan behintzat saiatzea. Hori bada gure esku dagoen zerbait. Garaiain ziurgabean, herri gisa aurrera egiteko, oinarri materialak ziurtatzea euskal herritarrei. Hori bada gure esku dagoen zerbait. Garantizar la seguridad vital tan necesaria en nuestras vidas en un momento de incertidumbre y de inseguridad global. Eso es algo que sí está en nuestras manos hacer. Y eso guarda relación con tres cosas fundamentalmente. La primera, hacer frente a la carestía de la vida. 2, garantizar el acceso a la vivienda. Y 3, garantizar la calidad de los servicios públicos. Esto sí es algo que está en nuestras manos. Esto sí es algo que podemos plantear en la agenda política vasca. Esto sí es algo que, independientemente de lo que pase en el mundo en los siguientes años, podemos y debemos hacer en los siguientes meses. Az gaitezen oinarriti beraz, az gaitezen oinarrizkoenetik. Herritarrei bizi segurtasuna, beraien bizitzetan behar duten segurtasuna eskaintzetik. Eta hemen beraz badago agenda politiko bat, nahiko argi agertzen dena, eta honek bai, herritarren kezka nagusiekin bat egiten duena. Lehena, euskal industriaren aldeko konpromiso berritu bat agertzea. Utzi dezagun ekonomia eredu tertziarioen aldeko apustua. Utzi dezagun herri honen garapen ekonomikoa turismoari begira planteatzeari. Utzi ditzagun Guggenheim Urdaibai bezalako proiektuak alde batera, eta egin dezagun apustu irmo bat Euskal Herrian errotutako industria moderno baten alde. Norabide zehatz eta argia daukana, sektore publikoak gidatuko duena eta gizarte erronka nagusi erantzungo dien ehun produktibo industrial bat sustatu dezagun. Hori bada neurri batean gure esku dagoen zerbait. Soldatak igo ditzagun. Lanbide arteko gutxieneko soldata propio bat ezar dezagun Euskal Herrian. Hori bada gure esku dagoen zerbait, edo hori bada borrokatu dezakegun zerbait. Eta gaztei eskain diezaiegun gutxieneko soldata onargarriak duinak lan merkatura sartzen dienean. Hori bada hemen dagoen gure esku dagoen zerbait. Eta ezarri ditzagun gutxieneko pensioak. Ez ditzagun izan pensionistak eta kasu askotan emakumeak 7.000 euroko pensio minimoekin. Hori bada gure esku dagoen zerbait. Baina horretarako lehentasunak argi izan behar dira eta gizarte kezka nagusiekin konektatu behar da. Eta horretarako apaltasuna behar da. Gizarte zibil antolatua konpromiso hartzen duenean, hartu duen bezala, berriki, lanbide arteko gutxieneko soldata baten eztabaida parlamentura eramateko, edo pentsio minimoen inguruko eztabaida parlamentura eramateko, orduan apaltasuna behar da gutxienez eztabaidari bide emateko. Eta egin dena izan da guztiz kontrakoa. Egin da horri ateak itxi egin zaizkio. Eta agrabio antidemokratiko handi bat sortu du parlamentu horrek, PNV eta PSen eskutik, gizarte zibil antolatuak hartu duen konpromiso horren aurrean. 3, etxebizitza eskuragarria izan dadila guztiontzat. Hori bada gure esku dagoen zerbait. Euskal Herrian eta zehazki 3 herrialde honetan gaitasuna daukagu etxebizitzaren arazoari irtenbide bat emateko 10 urtetan. Horretarako behar da etxebizitza politika bat eta ez politika inmobiliario bat, gaur egun egiten dena hain zuzen ere. Baina hori bada gure esku dagoen zerbait. Eta bada gure esku dagoen zerbait baita ere, osasungintza kalitatezkoa bermatzea, hezkuntza kalitatezkoa bermatzea eta kalitatezko zaintza duinak bermatzea. Hori ere bada gure esku dagoen zerbait. Beraz, gauza asko gure esku ez daudenean, badaude gauzak, badaudenak neurri batean gure esku eta horrek beharko luke agenda politiko publikoaren erdigunan eta ez beste polemika faltsu eta interesatu batzuk. Y junto a ello,
Este país necesita dar un salto en su soberanía. En la era de la incertidumbre global, el desorden mundial, este país necesita una mayor capacidad de decisión sobre todos aquellos procesos sociales, económicos y culturales que afectan a nuestras vidas. Porque esto es vital en estos momentos. Necesitamos los instrumentos políticos necesarios para implementar las políticas públicas que necesitamos y para activar los procesos sociales, económicos y culturales para garantizar vidas dignas en nuestro país. Y ese marco jurídico político no es el Estatuto de Gernika, no lo es, que además de incumplido se encuentra profundamente vaciado en contenidos y erosionado en sus potencialidades. Por tanto, es el momento de poner encima de la mesa y en el centro del debate político la necesidad de un nuevo estatus político para este país y para esta parte del país concretamente. El debate central es en torno al modelo de relación que tiene esta nación, que mantiene esta nación con el Estado. Tal como hemos podido comprobar por enésima vez en los últimos días, ante los incumplimientos, ante las transferencias, ante esta situación de negociación tan precaria que se ha producido entre el Gobierno vasco y el Gobierno central. El debate central es sobre un nuevo estatus político que nos reconozca como nación, que nos dote del fondo de poder necesario y garantice un modelo que establezca una relación bilateral y efectiva con el Estado. Que no tengamos que estar negociando las transferencias en los siguientes 40 años. Esto es lo que necesitamos. Y para eso la clave está en cambiar o modificar la relación que mantiene esta nación con el Estado. Hori da mahai gainean beharko lukeen beste eztabaida nagusietako bat. Eta horrek izan beharko luke eztabaida politikoaren erdigunea. Beste harreman eredu bat behar du nazio honek estatu horrekin, Euskal Herriak Espainiarekin. Harreman eredu bat non bermatuko den aldebikotasun eredu efektibo bat. Eta horrek eraman beharko gaitu autogobernu batera emango diguna behar dugun botere maila, behar ditugun gaitasun politikoak, eta emango diguna harreman eredu bat hain zuzen ere ez dadin gertatu, azkenengo 40 urteetan gertatu dana eta momentu honetan gertatzen ari dena. Ez dezagun jarraitu datozen 40 urteetan transferentziak negoziatzen. Gure herri interesa jarriko ditugu egunean. Hori da egingo duguna datozen hilabetetan. Beti, edozer dela ere datozen hilabetetan gertatuko dena. Eta utzi ditzagun espekulazioak, inork ez daki zer gertatuko den, inork ez daki hauteskundeak noiz deituko diren. Baina horri begira egon gabe, asko dago egiteko. Euskal gizarteak bere arazoak non dauden, bere kezkak non dauden argi adierazten du. Eta herri honek behar duela beste burujabetza maila bat argi daukagu. Beraz, jar dezagun importantea dena erdigunean, jar ditzagun herritarren interesak, herritarren beharrak erdigunean, eta egin dezagun horrek eskatzen duen politikagintza. EH Bildu oso previsiblea izango da. Hori da gure marka, beste marka bat, edo gure markaren beste ezaugarri oinarrizko bat. Oso previsible gara. Esaten duguna egiten dugu, egiten duguna esaten dugu, argi esaten dugu, argi hitz egiten dugu, eta esan bezala oso previsiblea gara. Bai pribatuan eta bai publikoan. Hori da gure marka, hori da gure konpromisoa eta bide hortatik jarraituko dugu datozen hilabetetan ere. Zaratatik urrun, garaiak eskatzen duen erantzunkizunarekin, zorroztasunarekin eta lasaitasunarekin. Beraz, animo guztiok, dena dago egiteke, gauza asko gertatuko dira datozen hilabetetan, batzuk segurazki ez onak, eta hontan errealista izatea importantea da, eta ari naiz noski mundu mailako egoeraz, baina beste batzuk onak ere bai. Eta uste dut lan politiko serioa egiten badugu, bide honetan aurrera jarraitzen badugu, berri onak emateko ere gai izango gaela Euskal gizarteari eta Euskal Herriari. Eta horretarako denon laguntza, denon bulkada, denon konpromisoa beharko da. Bilbotik Euskal Herrira eta Euskal Herritik Bilbora, gaizkak esan bezala, Bilbo gakoa izango baita, urrengo asteetan, urrengo hilabetetan, urrengo urteetan Euskal Herrian ezagutuko dugun bilakaeran. Beraz, animo eta gora gutarrak.